Kaixo, Son Goku hemen aldago. Matarikatua, onerako ala txarrerako unea helduduk. Son Goku hemen ez dagoela dirudi. Ez altza? Hitzartu, bisitarik txarrena hemen da. Zer, bisitarik txarrena. Alde azkar inguruotatik Son Goku ez dago hemen. Ikusten dut bai. Non dagoen aztertu behar dugula esan nahi du horrek. Nola aurkitu duzue leku hau? Horrela beste gabe kontatuko dizuegula uste alduzue. Hori ikusiko dugu. Kontatu nahi espadiguzue kontarazi egingo dizuegu. Zinesteko ere, hoiek ditun robotak antza! Saia zaitezte, ean orden nor. Han badago uarte huts bat. Bertara joango gara. Honesek ez du sekula ikasiko. Zuek ez daukazue etorri beharrik, badakizue alperrik izango dela.